Beno ba, kaixo guztioi, eta gaurkoan Furi dakarkizuet. Borroka intentso duen bideokoa, gaurkoa. Maila batean bi borroka sistema edo bi azpiatal dauzka. Orain ikusi daitekeen moduan, bi joko palankak erabiltzen dituen sistema erabiltzen du tiroak egiteko, baina aldi berean espatarekin erasotzerik ere badago aukera hori. Gero, berandago ikusiko den moduan, aurrez aurreko borroka gertatzen da. Bertan ez da tiro egiten, eta askoz ere aliago ibili behar da arerioen erasoak gelditzeko edo saihesteko. Hemen hasiko da buruz buruko borroka, aurrez aurre, esparru laburragoan, esparru txikian. Ez dakite hor oso ondo ikusten den, baina hasieran agertu da arerioa hizketan. Joko honetan arerio joango gara, eta ingelesez boss rush deitzen dioten genero horretakoa da. Bata bestearen atzetik hainbat arerio indartsuaren aurka egin beharko dugu burruka, eta ikusten duzuen bezala guztiek daukate autoestimaneko altua eta borrokatzeko grina. Beste alde batetik, urrunetik borrokatzen dugunean bullet hell generokoa dela arrazoitzen dute hainbestek, eta orain ikusten den moduan ulertzekoa da. Naiz eta beste bullet hell batzuen ezaugarriak ez eduki, ezta? Hainbeste borroka planteatzen ditu bata bestearen atzetik, eta borrokatik borrokara goazen paseotxoan edo ibialditxoan bigarren pertsonaia batek informazio asko emango digu, alduen guztia emango digu. Horrela jakingo dugu gu nor garen eta gu gartzelaratu gaituztenak nortzuk diren. Oso interesgarri iruditu zait, aspalditik neukan hor itxaroten, eta poste naiz, 10 urte beranduago izan bada ere, jolastu izanaz poste naiz. Gainera, gero aldaera desberdinak eskaintzen ditu, ezta? Eduki gehigarren bitartez badaude borroka sistema pare bat gehitzen dituena, ezta? Eta oinarrizkoa gustatu zaionari, pertsona horiek izango dut aukera gehiago esperientzia berazteko. Beste zeregin batzuk gehitu, zailtasuna igoz edo borrokatzeko modu desberdinak ezagutuz. Borroka guztietan, lortu behar duguna da arerioa garaitzea. Gehienetan ez dugu lortuko, baina behin lortuta, azkenengo bideotxo bat eukiko dugu, eta ikusiko dugu nola gure pertsonaia doan bere gartzelatik irteten. Hainbeste zaindari daude, eta beste pertsonaiak esaten duen moduan, zaindaria da giltza, akaba ezazu eta askatasuna lortuko duzu. Hori esan da, interesgarri iruditzen zaionari, gomendatu nahiko nioke. Eta erronka asko osatu dezala. Besterik gabe, ondo ibili eta hurren arte. Agur.